Aro Berria 70. hamarkadan oinarrituta dago, alde batetik langileen mugimenduan, Gipuzkoako langileen mugimenduan garai horretan, eta gero baita ere 80. hamarkadan gehien bat Nafarroan instalatu zen arkoiris komunitatearen esperientzian eta horren inguruan egin dudan ikerketan oinarritzen da. Abiapuntua izan zen ikerketa bat, pixkat oinarritua nire gurasoen ibilbidean. Beraiek egon ziren arkoiris izeneko komunitate horretan, eta pixkat saiatzen ari nintzen ulertzen zerk eraman zituen ara edo, eta hor iritsi nintzen langileen mugimenduarekin zer gertatu zen, haiek ziren langileen mugimenduko militanteak, eta garrantzitsua izan zen niretzat ulertzea nola bizitu izan zuten transizioa bezala ezagutzen dugun momentu hori, eta hor nola hasi ziren alternatiba bila, eta imaginatzen edo saiatzen pentsatzen nola altziren bizi gizartean nahi zuten modu koherente batetan edo modu igual utopikoago batetan. Guretzat zinemaldia oso leku egokia da pelikularentzat, oso pozik gaude, eta uste dugu oso berezia izango dela gehien bat gizarte euskaldunarekin partekatzea proiektu hau, ze badago horatzean gure historiarekin lotutako gogoeta bat, eta hor kontatzen diren gauzen protagonista izan diren pertsona asko baita ere uste dute igual modu berezi batetan biziko dutela pelikula, eta niretzat oso garrantzitsua da baita ere jakitea nola ikusten duten pertsona horiek, eta baita ere gure belaunaldikoak, baina nolabait nire asmoa pelikularekin bada abiatzea nolabaiteko gogoeta kolektibo bat, eta zentzu horretan oso leku egokia da eta oso pozik gaude bai. Oraindik ez dakigu, ze hementxe hasten da ibilbidea, badakiguna da zinearetoetan udazkenean estreinatuko dela, oraindik ez daukagu epe bat, baina hori oso ilusionatuta gaude eta gogotsu pelikularen ibilbidea hasteko.